Gaur egualdian haitzen dago, beraz, kanpoen biherrin bogu. It's late September and I really should be back at school. I know I keep you amused, but I feel I'm being used. Oh Maggie, I couldn't have tried anymore. Garbi. You led me away from home just to save you from being alone. Gaur etorri bazkaltzea gehien hilobak. Eta die honek, bitu. Hau eta hau die bikisek. Eta gero hau dana nausixe, hau dana oso rubia. Eta hau da gehien alaba, eta da gehien alaban senarra. Eta horretan abizi die hemen gure etxe albuen. Beraz, noizi dortzen die gurekin bazkaltzera. Eta die danak oso bajak. Eta onja euskize jartzen dabil, baina ez dakit zer itxasne da oso zer grabo beraman urteetetzerako, eta ordain goiez basora oso zer grabatzera. Ia ontsi esango zuen, ia zer grabo nahi dagoen. Bueno, itxasen, zer grabatu bidago? Bueno, bain joango gara basora, eta grabeko dugu nire aman urteguneko bideoaren bukaera. Nahi dago grabatu bideo bat, nahi dagoen inolako montaje bat, amantzako, eta gero magoi ez grabatzera. Ez daukera oso argi zein nahi dagoen, baina bueno. Eta bitxartien nik labakot beste kamaratxo hau, hemen, eta ia holan grabaldoten zena jartzen da guzkitxe. Ez dakit zenbat bateriza duken, baina bueno. Horreatxua. Horreatxua, txain igual. Tobatu dugu bitxakur hemen bidetik. Ahí polite. Todo por polite. Ai! Moitxarren ze, poliz augarratu dozunakin? Bai, nau posi, bai, ointzain behar duen montajea. Gatzena. Nik ez dut laguntzuko, Zu bakarrik mozu. Erakutsi bastaz. Bueno, gitxe gara bera gauza batzu badak, ja, seiten. Ia aukeratu behar dut bestia, badako osa batzuk, eta hartu behar dut horietatik bat. Eta hasiera, eta gero montu da. Bueno, baino goi afaltzera, eta gertzak izango gun, irakurri edo pelikula bat ikusi oso zer. Eta suerti ukia dut, oin ikusiko zue, grabatu duten beste kameran sari duten timelapsa. Beraz, 3, 2, 1...